beti egin dudan zerbait izan da. Kantuen bitartez, nik uste dute antolatzen dudala neure anabasa, ez da? Eta behar bat, nik izango nuke behar bat dela, niretzako. Batzuetan soilik da iturria irekitzea, ez da? Saiatzea horretan. Nik uste dut gitarrarekin gehien bat. Askotan egoten naiz horrela, baina zenbaitetan gertatzen alda testu bat irakurri edozein hizkuntzatan ere, eta sentitzea hau nehonek kantatuko nuke. Uste behar dudala hau kantatu, behar diot, zerbait ikusten diot. Beti esan ohi dut poema hon batek ez duela kantu hon bat egiten. Nietako kantua genero bat da bere hortan, ez da? Eta ez dakit zergatik hautatzen ditudan poema batzuk, eta ez beste poemaren bat. Eta orduan hortik abiatzen naiz hitza berbak nietako esanguratsua dira. Hau da, esan nahiaz gain beste kontu batzuengatik, eta orduan, hola, eta beste askotan melodiatik abiatzen nahi. Hori ez dakit. Baina badu zeikusirik nik olako ideia, olako hasierak dauzkadanean eta nolabait horren bilakaera aurkitzen dudanean forma aldetik edo egin izan dudana urtetan zihar, hau ez da oraingoa, bada azkenengo 10 diskotan demagun, ez? Egiten dut nire antzinako lagun Alberto de la Casarekin elkartzen naiz, eta esaten diot hau jo behar dugu. Eta orduan bera bajista da, eta biok jotzen dugu kantuak, eta hasten gara, eta hemen egiten baldin badugu beste tonoa, eta hau, eta bestea, eta azkarrago, harina beste tonoa, hasten gara hor zehazten ideia hori, eta hor ageri da. Benetan mamirik baute da, ala ez da. Poz handiz, niretako ikasbidea luzia izan da hori. Hasieretan beti ateatzen zitzaidan, uste dut hau den hori gertatzen zaigula, zuzentzeko nahia. Hemendik ez, zeratik ez nik letra ikusten du, gure buruan badugulako aurre iritzi bat, aurre iritzi baino gehiago. Badugu, bakizu mutikotan hasi zirenean demagun Tintinen, Tentenen pelikulak pantailaratzen eta ahotsak jartzen. Esaten zen, hau ez da Tintin, zuk bazenuelako haren ahotsa oso garbi buruan, ahotsa bera. Uste duzu, baina denborarekin poliki hain naiz ikasten lekua ematen musikariari, ez da. Neuk behar dut, bakizu, erakutsi, nire kantua zer da, ez? Berari jotzen diedanean, kantua nik behar diet erakutsi. Eta hortik aurrea saiatzen naiz eraman nazaten, ez? Leo etorri zen, niretzako erabaki zailena zan berari eskaini ala ez, baina halako batez etorri zen Donostiara, Kursalera Nornirekin, Anthony and the Johnsonekin jotzera, kontzertu batea. Eta berak asko maite du Euskal Herria eta badu pasio berezi bat txilidarekin. Eta gelditu zen 3 egunez hemen, txilida lekura joaten da pare bat aldiz, eta hor erakutsi nizkion kantu guziak, eta grabatu zituen jada oinarrizko, grabatu genituen oinarrizko zerak. Eta gero berak osatu ditu hainbat gauzekin Londresen, ez da, han bizi da. Nik badut berarekin, badu tempoaren zea bat oso zehatza, nik esaten diot berari, Keni, nire kantuek eskatzen diate zuk jotzea, konten dira zurekin, da barre egiten du. Jon Zorne
ezagutu nuen Leoren bitartez. Nik asko maite dut zoritxarret duela oso gutxi zendudan kontrabajista ingeles bat, Danny Thompson, eta John Zornek konsideratzen du bere burua haren ikaslea. Nietako bada ene apurra antolatzeko modu bat, ez da. Eta badut uste diskontan gai batzuek gainetik etorri zaizkidala. Hau da, ez nituen hautatu, baina behar bada saiatzen nintzen beste norabide batean da horretara itzultzen nintzen, nietako sasoi zaila izan delako. Eta disko bakoitzak horri erantzuten dio dudarik gabe, ez da. Eta alde horretatik niretzako oso lagungarri da. Ez dakit, jendearentzako eta izan genezake orokorki dudarik gabe musika asko erredimitzen gaituela neurri batean, ez da, norberan gandik ateatzeko balio du dudarik gabe, eta entzule bezala ere bai. Beste frekuentzia batekin konektatzeko, ez da. Ikusten dute ritual txiki bat ez, ritual bat urtetan garatu dena, nik izan ditut gora berak. Mutikotan autoestopez joaten nintzen Durangora, ez da. Gazteiztik, Artian Durangoko Eliza atarian ospatzen zenean, eta urte luzez joan izan naiz, nire Auspoako liburuak, nire Naparroako dantzen liburuak, Labairuko liburu beste inun aurkitzen ez nituenak, eta lagunekin ostatu hartu, han bazkaldu, Bilboko poetekin, hola, beti izan da. Baina gero tarte luze batez hasi nintzen oreka galtzen zen, eta ni lanak antzeuden jendeak ezagutzen zaituzuk ez, banan, ez dakit ondo kudeatzen, eta hola urruntzen. Eta gero hasi zirenean esanez sinatzeko eta pentsatzen genuen hori zela gauza bitxi bat. Orain berriz ikusten dut beharrezkoa dela. Ahal bezain bat parte hartzia. Egiazki arazo bezala bizi dut sensazio hori askotan errepikatzen dudana eskaintza eskaeratik oso gora dagoela gure hizkuntzan ere. Gero eta zailago egiten zait, produkzioa ikaragarri dagoelako talentu handia dabil, eta hori, soilik nire lagunen liburuak irakurtzen urte guzirako badaukat. Esan behar dizut, ez nuela neurtu horren hau da, Spotifyn ez jartzearen garrantzia. Halako batean ohartu naiz hau oso gai sakona dela. Hau da, erabiltzaileak espadio uko egiten Spotify erabiltzeari, alperrik ari gara seguru asko gure kantuak entzen 100 milioi kantu kudeatzen duen plataforma baten aurrian. Orain, uste dut, bestalde, simbolismoaz haratago zaila baldin bada ere, oso garrantzitsua dela musikari andana bat elkartzia gai baten inguruan. Badut uste, baita ere, eztabaida sakonago bat behar dela, zen eta hartzen dugun arriskua da garena baino marginalago bilakatzea. Eta bakizu, jendeak editoratzea, beira, hau sionista honek ez du kendu zerrendatik, eta bera ikusten ari da zerrenda, eta erabiltzen ari da. Eta, bakita hau dela simplifikazioa honditan sartzea, baino zalantza hondietan nabil. Bakizu hor bilakatzen naiz beti izan naizena, eta da zale bat, niri gertatzen zaidana maite ditudan
musikariak ikusten dudanean, da niri asko gustatzen zait. Ustekabeko batzuk egitea edo oraindik barneratuta ez dauzkadanak, eta are gehiago barneratuta dauzkadanak guztiz beste modu batera ematea. Eta nik uste jende asko kola hartzen duela, eta bestiek beti zai egongo dira hurrengo kontzertora ia asmatzen dudan zerrendarekin.